Hemendik metro gutxitara Espainiako auzitegi gorenean hasiko da gaur 10ak eta erdietan goizean Altsasuko auziko fase berri bat. Izan ere, Audientzia Nazionalean bere bidea egin ondoren, orain Gorenari dagokio berriz ere helegitea aztertzea. Altsasuko auziko gaztea konformez orain 2018an emandako epaiarekin eta helegitea jarri zuten Espainiako Auzitegi Nazionalean, baina berretsi egin zituen epai horiek Auzitegi Nazionalak eta orain helegitea berrikusiko du Espainiako Auzitegi Gorenak. Atzo aprobetxatu zuten Altsasuko gazten gurasoek eta Altsasukoen aldekoen plataformak Estrasburgon izateko Europako alderdi diferenteekin bilerak eta kontaktuak egiteko eta zuzen-zuzenean etorri dira Madrilera babese adierazteko eta ikusteko ea Gorenak hartuko duen ala ez erabakirik. Printzipioz, ahozko saio bat izango da, aldeek beraien frogak eta argudioak aurkeztuko dituzte, baina ez jakin berriari esan diotenez, ea paileak hartuko duen ala ez erabakirik gaur.